Gaur Arantza Ibarra zinemagilearen bisita dugu, asteburu honetan zenolako pelikulak ikusteko aukera dugun ezagutzeko. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ba oso ondo, ja baneukan gogoa zuekin egoteko. Ze denbora pasatu da, jaialdi asko egon dira, eta egon naiz Fant Bilboko jaialdian, ja amaitu da Fant Bilboko jaialdia egon naiz nire film laburra Junerekin, eta oso gustura, ze jendeari asko gustatu zitzaion kortoa. Oso zaila da irabaztea, ez dugu irabazi. Nazioartekoa da. Nazioartekoa da, hori da egon da maila oso ona. Eta, bueno, nik bentsat oso gustura egon nintzen, ze jendea bentsat pozik zegoen filmarekin, gero bai ikusten duzunean zelan erreakzionatzen duen jendea, gero zelako arpegiak epintzen duen, Estreinaldia zelako? Hori da, estreinaldia zen, lehenengoko bidarra estreinatzen genuen June, izan zen maiatzaren 4an, ostiralean, gauaz, beste film labur askokin, eta prentsaurreko egon zen, gero mahai inguru bat euskal emakumeak batuta, eta ez bakarrik euskal emakumeak, baizik eta beste zinegile emakumeak ere bai, batuta zine fantastikoan, beti zine fantastikoan, eta orduan egon zen oso interesgarria Fant Bilboko zinemaldia, oso interesgarria egon zen, eta ni gustura bentsat amaitu nuen, ez? Gero film luze asko bai oso potenteak egon ziren, zuzendari emakume bat bai mexikarra bai etorri zen, mahai ingurura, eta bueno, Fant bukatu zen, eta gero Kan hasi zen, ez? Kaneko jaialdia, eta Kaneko jaialdia bai bukatu da, ez? Denbora pasada. Denbora pasada, baina bai esan genuen, ez? Bueno, komentatu behar dugu, eta bueno, horregatik, ez? Japoniar batek irabazi du, ez? Saria, urrezko saria Kanen, Koreedak irabazi du, eta gero bai Spike Lee bai publikoaren saria irabazi du. Gero, bueno, jende guztiak dakienez, Harvey Weinstein jarraitzen du, Kate Blanchett egon da, ez, bera zuzendari bezala, lehendakari bezala, eta beste emakume batu ziren Salma Hayek, Kristen Stewart, beste, ez, horren aurka gehiago ez pasatzeko hori. Bai, Asia Argento bortzatu zuelan, Canesen salatu zuen. Hori da, hortik aurrera izan zenetik. Esaten dute, Gwyneth Paltrowk esaten du, Brad Pittekin zegoenean, bera, Harvey Weinsteinen erasoak, ez? Bai, jasan zituen. Jasan zituen, eta Brad Pittek egon zenela momentu batean, berari golpeka hiltzeko ez unean. Eta esaten dute, Brad Pittek nahi duela ekoiztu dokumental bat horri buruz. Danak daude zain, ea ekoizten duen dokumental bat, emakume guztiak aukera ukitzeko, hitz egiteko horri buruz, ez? Eta, bueno, ea egia den, ero ea usten dioten horrelako, ez, dokumental bat egiten. Bai, bueno, urte askotan zehar isiltasuna egon da gaiaren inguruan, eta orain den atera dela, ez, oso egokia izango litzateke. Bai, niri gustatuko litzaidake Brad Pitt gainera da aktore bat oso ezaguna mundu guztian, jende askori gustatzen zaion, eta horrelako gauza bat aurrera eramaten badu, lortzen badu, aurrera eramatea. Ero uzten badiote esaten den bezala, ez? Gauza, horrelako munduan bai egoten da, jende asko eta botere asko, batzuk nahi dutena, batzuk ez dutena nahi, horrelako gauzak aurrera joatea, ez? Eta orduan ikusiko dugu zer gertatzen den, ez? Eta, bueno, eta Nafarroa bai, ez? Ikusi, presentzia izan zuen Canesen. Ezta? Ni gainera oso fan naiz Galipentzuko herriaren fan. Hanbeste gustatzen zait Galipentzu, eta, bueno, bertan askotan egon izan naiz, daukat bebai gogoa hor zerbait egiteko, orain dela aspalditik nago gidoi bat egiten Galipentzukoa, eta bai. Eta hori herri txikia dela, Eta hori herri txikia dela, eta begira, eta Terry Gilliamek, ez, zenbat denbora egondan Don Quixoteren filma hau egiten, ni gainera bertako jendearekin eta hitz egin izan dut, zen nahi dudalako zerbait egin bertan, eta orduan, komentatu zidaten egon zen Terry Gilliam eta horrelako gauzak, eta orduan begira. Begira, Ilusioa ematen da. mundua ere. Bai, ez da, herri oso zerbait ez berezia dauka, magikoa bezala da niretzat Galipentzu. Ez nintzen inoiz egon, ez? Joan behar zara, ze da Galipentzu zarra, ze dago Galipentzu berria eta Galipentzu zarra. Eta Galipentzu zarrak dauka zerbait berezia.
Xarma. Bai, eta igartzen daukala, ze apartetik etorri dira, eta ez? Bai, joe. Bueno, badauka erdiaroko estetika, ez? Hori da, eta horregatik dauka, ez dute galdu, ez, horre gauzak, ezkipena izango zen hori galtzea, eta gero dauka krestoen ermita bat, Lena Kastillo bat izan zena, eta dauka pixka bat gauzak esaten zunak, hemen zer egongo zen Lena, ez? Pelikula pixka bat hori fantastikoak eta horrelako gauzak eta egiteko bai, aproposa, ez bakarrik erdiaroko gauzak baizik eta ez punto pixka bat magikoa bai, dauka, misteriotsu puntua dauka. Momentuz, Gixoteren pelikulan ikusiko dugu eta gero zure proiektuan. Hori gustatuko litzaidake, nik daukat buruan, ja urte batero daramate, hor, bueltak ematen, orduan aber aurrera joaten den, kontatuko dizut. Bai, hori da. Bueno, eta guazen, ez? Saber, kan eta danak eta pelikulak, baina hemen daukagunak ere bai, ikusteko aukera, hasiko gara Sweet Country, nahi baduzu ikusiko dugu trailerra? Trailerra, ea. I'm Harry March. Taken over North Creek Station. I need to fix up my trap yard. I was wondering if you could help me. Where'd you get your black stock from? Oh, no. We're all equal here. All equal in the eyes of the Lord. Come on. No. Shut up! Shut up! Come on, you little bastard! Ah! You run away, I'll shoot you for desertion. Give me that boy! Now you give me that boy you're hiding! You let him out! You harboring a prisoner! Harry March is dead. That blackfella Sam killed him. You see it? No. Sorry, sir. There's been a shooting. We gonna catch this murder? Yes, boss. When? Real soon, boss. Sam's way smarter than we are. All these days, we never come within 2 miles of him. He's probably sitting out there now, looking at you, laughing. I'm not going back. I know he's here somewhere. I'm gonna get him. Sam! Coming for you. It won't be long. It won't be long, Sam! Why did you run, Mr. Kelly? I shot a white fella. Bueno, Sweet Country Australiako filma, aspaldian Australiatik ez zaigu etortzen ez ebez. Normalean beti izaten dira Frantzia, Itali, Estatu Batuak, Espainia, da daukagu Australiatik pelikula hau Warwick Thornton dokumentaletik dator. Orduan, normalean dokumentaletik datozen zuzendariak beti paisaia eta argazkia eta horrela gauzak oso ondo lantzen dute, ez? Orduan, hemen filman, 1929 urtera, 20. mendera joaten gara, eta orduan, hor esklabuak eta leku askotan bezala hor urteetan, eta horko baltzak eta indio natiboak eta horredanak, aborigenak eta bardine pasatzen dute Ameriketan bezala eta leku askotan bezala, arrazakeriak eta horrelako gauzak. Orduan, hemen kasuan, bera baltza gizona defendatzeko gizon zuri bat hiltzen du, defendatzeko. Baina, klaro, zuri bat hiltzea horrelako, edozein munduan esaten den bezala, baina zuri bat hiltzea da askoz ere, okerragoa esango dugu, hor urtean eta hor lekuan eta orduan, klaro, ihes egin behar du berak eta bere familia guztiak, da bere atzetik joan behar dira, eta gero, pasatu behar du denbora guztian, ihes egiten Australian basamortu eta oso paisai, pixka bat zikuak ikusten dira, Australia barruko paisaiak oso ondo
landuta dago pelikula hor zentzuan, bebai. Egon da Toronton, bebai, eta zinemaldian bebai egon zen, pelikula hau. Eta, bueno, kritikak oso ondo pintzen du. Eta orduan pasatu behar dute, bueno, zaten dana morunan beste gauza, eta, klaro, herri guztia hil egin du, baina bebai azten da jendea, ez? Pentsatzen, baina, klaro, hau, ez, zenbat eta gauza gehiago jakin, da pelikula bat pertsona gitxi agertzen direnak, eta emakume oso gutxi agertzen direnak, ez? Da agertzen direnak dira gizonak begiratzen dutenak beste era batera, ez? Orduan, hori pelikula 1909an esaten dugun bezala, gero horrek ihes egiten duen gizonak, baltzak honek, bere familiarekin, harrapatzen diotenean, bebai pasatu behar du epaiketak, eta, bueno, oso, ez? Zaila da daukan papera hor kasuan, bera defendatu delako, eta gizon zuri bat, gizon bazpako, gizon txar bat, hil duelako, ez? Eta horri buruz da, Sweet Country. Oso gogorra da, arrazakeriari buruz. Baina interesgarria gertatu alzelako edo horrelako kasuak? Horrelako kasuak asko daude, eta benetan gertatutakoak, eta orduan hau nik uste dut, John Forden poesia dauka. John Ford, western bata hau pelikula, ez? Western bata eta John Forden poesia puntua dauka honek pelikulak. Aspaldiko western bat ez dena ikusten, esango dugu. Bai, gainera hori, Australiako paisaia horretarako ematen duela, basamortu handia du, oso lehorra da. Hori da, eta gainera nik uste dut zuzendari honek nahi izan duela western batekin ez modernoa, baizik eta betiko western bat, ez? Ez esaten duguna, igual, bigarren parteko westernak etorri zaigunak, lehenakoak, ez gehiago? Lehenengoak izango dugu. Klasikoetara. Klasikoetara. Baina, klaro, gaur egun egin da, ez? Eta gaur daukagun abantaiakin, eta ez? Orduan aktoreak eta bebai oso ondo daude. Itxura ona. Bai, ezberdina aspaldian westernak eta normalean, ez? Ez ditugu ikusten, eta ikusten ditugunean, izaten dira bizka bat, igual modernoegi. Bueno, ez modernoegi, baina bizka bat, ez? Igarri egiten direnak, ez? Direla, baina berriak. Baina honek nahi izan du, ez, Juan? Hori, John Forden punto poetikora, ez? Berrezagutzeko generoa. Jende askorek, nik uste dut westerra eta, ez, bai izaten du, lehenako gauzak dira, ez? Zaten du, ez, bai, ez? Jende askorek, beste batzuk ez, beste batzuk oso zaleak dira, ez? Zaleak direnak izaten dira, ez da? Bai. Hemen baserritarrak daukagu, baserritarrak beste era batera egin barko genuke. Bai, baina, bueno, baserritarrak gero joan zirenak ere... Joan ziren bai, baina, bueno... Westerrera. Hemen bai hori landu egin behar dugu, ezta? Bai, badaudelako ere historioak. Hori da. Eta orduan, western batetik, pasatzen gara beste film mota batera, frantzira, El Doctor de la Felicidad. El Doctor de la Felicidad. El Doctor de la Felicidad. Orduan, El Doctor de la Felicidad ez dauka zerikusirik western batekin, Lorraine Lady zuzendaria da, eta ez dakit, intokable pelikula, jende askorek ezagutzen du, baltza, bera aktoria oso ezaguna egin zena Omar Sy, bera da protagonista, amengo filmeko protagonista, ez? Eta bera, guzurtero bat, iruzurra dauka, esango dugu lehenako historio bat eskutatzen duena, eta orduan herri horretara joaten da mediku bat bezala, eta egiten du gaixotasunak pixka bat asmatu, osatzeko jendea, dirua ateratzeko, baina jendea oso pozik ipintzen du. Jendea oso pozik, eta orduan, karo, jende guztiak, igual ondo daudenak eta bebai, gaixotasun berriak asmatzen ditu berak, baina, klaro, maite mindu egiten da neska batekin, horrek pixka bat ez, komplikatzen dio gauzak, eta bebai bere iraganeko gauzak agertzen azten dira, bere iraganeko ilun hori puntoko gauzak agertzen azten dira, ez? Orduan, apurka-apurka eukiko du oztopo asko, ez, esango dugu. Baina egia da, bera, Omar Syek egiten duen papera dela oso postasuna emateko, ez, herri guztian. Txokolat, pelikula, Juliette Binochena, ikusi bat zenuen, hor, agertzen zen, bera herri batera joaten zela, eta herri guztia zoratu egiten zuela, ez? Danak txokolatea jateko, eta danak, azkenean egiten duena zer da, herri guztia, pixka bat postasuna eman. Orduan hor dago puntua, lehen
bozurteroa, hau ez da, medikoa bada, ez da medikoa, ez? Baina merezi du gezurrak esatea, ez? Herrian postasunak ekarri du, bai, hor dago puntu bat ikusiko duguna, ez? Bizka bat, ez da bai da sortzeko, ez? Bai, eta humorearekin. Eta humorearekin. Nik uste dut hau aktorea dagoen guztietan normalean, humore puntua beti ukitzen duela, ez? Ez dakite etiketak, bizka bat dagoen horrelako paperetan, ez? Sartuta asko. Oso gainetik bera aktore doktorea da, galanta, ez? Erakargarria da aktore bezala, eta... Karisma du. Bai, eta karisma dauka, ez da? Ez dakit. Oso, nik uste dut hau aktorea gero eta arrakasta handiagoa daukala, ez bakarrik Frantzian eta gertuan zer, baizik eta mundu guztian dauka, nik uste dut ja, Omar Sy aktorea hau. Eta orduan, ez dakit, trailer ikusiko dugu, a ber. ¡Es él! ¿Qué tiene él que no tengamos nosotros? Es aristócrata. Es guapo, es muy guapo. ¿No me lo habías dicho? ¿Decirte qué? Pues que es... ¿Qué es qué? Alto. Sí. Muy alto. Este es su pueblo, doctor. ¿Y la población es pobre? Al contrario, acomodada y rica. Mi querido colega ha desperdiciado una situación magnífica. Debería haberse marchado cubierto de oro. ¿Los habitantes de Saint Maurice gozan de buena salud? Las personas con buena salud son enfermos que ignoran su estado. El Dr. Nock hace saber que ofrecerá consultas enteramente gratuitas todos los martes. Hacerlo gratuitamente oculta algo y no es normal. Soy médico y como tal me debo a mis clientes. El doctor Parpalé decía a mis pacientes. 4.000. ¿Qué? ¿Me había dicho 3.000? Pero es más grave de lo que creía. La enfermedad se cura por todos lados, incluso donde nunca lo sospecharíamos. Es bueno. Muy bueno. Puede que hasta demasiado. Sí. A veces siento picores aquí. ¿No será más bien en este sitio? Sí, siento comezón, quiero decir picazón. No confundamos. ¿Tiene comezón o tiene picazón? Espere, quiero darle una carta. Buenos días. Adiós. ¿Quién es? Es la pequeña de él. ¿Me observaba mientras bailaba con Luca? Un poco. ¿Y le desagradó que le diese una bofetada? Incluso me gustó. Tiene gracia. Usted es un santo para todos, menos para el cura. ¡Ah! Señor, dame fuerzas para luchar contra el mal que se apodera de Saint Maurice. Ayúdame a desenmascarar a los impostores. ¿Me reconoces? ¿Lansky? ¿Cuántas cosas podría contar? No causaría buena impresión tu pasado de granuja. He averiguado su pasado criminal. Un mentiroso siempre es un mentiroso. Sí, he tenido que aprender cientos de pequeños oficios para no morir de hambre. ¿Y qué? Es la primera vez que mi vida es importante. Claro que es importante, Adele. Lo que está haciendo es insensato. Ya no llevamos la vida apacible de antes. Dejen paso al doctor. Hay uno solo de ustedes que pueda reprocharme no haberle ayudado, curado, amado, con pasión, método y empeño. Bueno, orduan, beste gauza batera joaten bagara, dokumental batera joango gara. Eta daukagu Sadak, la senda del yoga. A ber, la Sadak nahi duzu ikustea. A ber, bai, pizka bat ideia egiteko. Querido Ramiro Calle, mi amigo Luis Camino y yo vamos para India para hacer un reportaje sobre unos músicos de Rajasthan. Y quería aprovechar este viaje para investigar el verdadero yoga. Mi intuición me dice que hay muchas mentiras, engaños. Al fin y al cabo es un gran negocio, ¿no? Así que escuché sus conferencias a través de internet, leí sus artículos, sus ensayos y su trayectoria me parece fascinante. En realidad se me están ocurriendo más preguntas que respuestas y es precisamente el objeto de mi carta. Por eso hay un adagio en el yoga que reza que si quieres ver al diablo cara a cara, mira tu propio ego.
curioso y paradójico que, sin embargo, en el mundo, el ámbito del yoga, es donde más cantidad de egos desmesurados hay por metro cuadrado. No hay atajos para llegar al cielo y quien te proponga un atajo es que está mintiéndote impúdica y descaradamente. Y es un ejercicio muy interesante en esta sociedad tan convulsa, tan ajetreada, tan parlanchina. Observar, sonreír y callar. Bueno, Sadak, zentro baten izena da, Sadak. Porque jende askorik esaten du, zer da Sadak, ez? Hombre, benetan existitzen den? Bai, benetan existitzen den zentro bata, jogako lehenengoko zentro bat, Ramiro Calle, instruktorea, idazlea, berak sortu zuen zentro hau. Espainian. Espainian, eta orduan, da, dokumental hau da jogari buruz, baina jogaren esentziari buruz, ez? Orduan ikusten dugu India, asko ikusten dugu hemen dokumentalean, ez? Indiako paisaiak, bera adibidez Ramiro Calle gutxi agertzen da dokumentalean, baina batez ere agertzen da berak nahi duena transmititu, Sadak zentroarekin nahi duena transmititu, ez? Indiatik dator jogako, ez? Esentzia, ez, garrantzitsuena. Orduan, joga gustatzen zaion jendeari, nik uste dut, askorek joga eta ezagutuko dute, pixka bat, ariketak igual egiten dutelako, eta baina, ja nahi dutenak pixka bat gehiago, ez, esentzia gehiago, ez, hartu, dokumental hau, ez? Filosofia hori da, ze, klaro, ez da bardina, joga egitea gaur egun oso modernoa da, joga dinamikoa, joga, ez, daukaguan beste gauza ariketa asko, eta gero eta modernoago gauzak daude egiten, ez, jogan. Baina hemen ez dauka zer ikusirik horrekin. Hau da gehiago jogako esentzia, filosofia, espiritual puntua, Indiako, ez, gauza asko ikusten dira bai. Eta orduan, pertsona batzuntzako igual dokumentala hau gaiagatik interesgarria izan alda, eta beste batzuntzako, kuriositatez, ero ez? Bai, pizka gehiago ezagutzeko. Ezagutzeko. Niri jogaen mundua asko gustatzen zait, Ez bakarrik, bai, egin izan dut, baina, aspaldian daukat pixka bat izan dara, gertatzen dara. Baina gustatu, bai, eta ez bakarrik joga, baizik eta meditazioa bai asko gustatzen zait. Eta oso interesgarria izten zait, ez, hori mundua. Hemen kasuan, Nikolas Galtierrek ez dakit zelan eramango duen, esaten dute hau Ramon Callek listeriosis gaixotasun harrapatu zuela senyori Lankan, eta hori gustatzen zait gehien, hori puntua hemen dokumentalean. Eta hasi zen joga egiten, eta desagertu egin zenela gaixotasuna segituan. Eta horrengen gaixotasunarekin 4 ordu eman zioten, bizitzeko. Bai, placebo eta horiek ere badaukate. Ez buruaren, imagina, 4 ordu zeukan bakarrik bizitzeko, eta berak egiten zuenetik joga eta filosofia eta hori danaz osatu egin zen. Orduan askotan esaten duzu, ez? Buruak zelako indarra daukan, ez da? Bai. Ez dakigu, baina... Bai, gorputza oso komplexua da. Bai. Da, hau adibidez, dokumentalean bebai, honi buruz bebai asko hitz egiten dute. Bai, interesgarria. Bai. Pizka bat, baikortasuna landu behar da bebai. Bai, beti, bai. Hori da. Eta, urrengoa, bebai Frantzia, ezke Frantzitik pelikula asko tortzen zaigu, ezta? Bai, oso ekoizle, bai, ona bentsat asko heltzen dira, ez dakit beste lekuetara helduko badiren, ez, baina bentsat, ez? Ona asko tortzen dira. Eta hemen daukagu, nik uste dut gai interesgarria dela Corporate. Corporate gai interesgarria da, zeda thriller bat, Nikolas Hiloak egindakoa, baina enpresa handi batean zer gertatzen den. Enpresa handi batean emakume bat kontratatzen dute
errekurtzotako saian, ez? Dokumentala da edo? Ez, filma bata, thriller bat. Thriller bata, baina pelikula batean, bera emakumea kontratatzen dute, jendea ez botatzeko, baizik eta bizka bat lan zikinaz ez zango dugu jendea kanpora botatzeko, ez? Era batera, ero beste batea, esaten da bezala hacerte mubina, ero horlako gauzak eginez, ez? Trikimailu txarrak erabiliz izango dugu. Deseroso egitea. Deseroso egitea pertsonak. Hau existitzen da, enpresa handietan asko existitzen da. Daude departamento batzuk, batez ere, dedikatzen direnak horretarako, ez? Jendea, honek ez dakitzen jauki du, ez dakiz zer egin du, badakiz zer, kanpora joan behar dira. Eta zelan botatzen dute, ze, klaro, ez dute nahi gero salatzea, arazorik eukitzea, orduan, beraiek joatea bakarrik. Eta orduan, egiten duten gauzak oso zikinak eta oso txarrak dira, ez? Kanpora botatzeko, ez? Pixka bat jendea gero eta ez menospreziatzen dute. Bueno, hanbeste gauza egiten dute txarrak, eta zer gertatzen da pelikulan, bat bere burua botatzen duela enpresatik, ezin duelako gehiago, ez? Eta bere burua hiltzen du. Eta orduan, ikerketa bat azten da honen eskari, ez? Hau neska dana oso gaiztoa esango dugu, ez ikerketa bat azten da. Eta orduan, hor dago thrillerra, ez? Noarte heldu algare, noarte, ez? Eta, ostio, gai oso interesgarria da, ze hau da gai bat gertatzen dena, ez? Ze fuerte, ze gogorra. Fuerte da, eta esaten du pelikulan. Ez da, pertsonaiak ez dira benetakoak, baina pasatzen dena, benetan pasatutakoak dira. Osea, ez? Bai, oinarri hori dauka. Bai, osea, hori beti gertatzen da, eta batez ere enpresa handietan, ez? Batez ere. Eta bere buruaz beste egitera ailegatu den jendea, Horregatik. Claro, ze hori neska adibidez, horrek Selin Saletek egiten duena, aktoreak egiten duen hori pertsonaia horrelakoak existitzen dira, bai mutiak, bai neskak, diruagatik edo zer egiten dutenak, ez? Ja, ezke etikarik ez dago, baloririk ez dago ezer ez. Eta oso pena da, ze horrelako gauzak gero eta gehiago daude, ez? Mubina, ez? Zaten den bezala, ez? Bulina umetan dagoen bezala, badaukagu nagusiak, bai, ez? Lanean, deitzen dena mubina, erderaz esaten den bezala, hacerte la cama, hacerte ningunear, eta horrelako gauzak, ez? Bai, denetarako jendea dago, zoritxarrez. Bai. Eta orduan, nahi baduzu, ikusi ingo dugu. Bai, bea. Ha cumplido los 45 y está en el momento álgido de su carrera. ¿Dónde se ve dentro de 10 años? Buenos días. Buenos días. Me gustaría que hiciésemos otra evaluación de comportamiento. ¿Otra evaluación? ¿Cuándo verás a Dalma? Ahora no. Dile que espere al mes que viene. Ya se lo he dicho y pide una explicación. ¿Qué le he hecho para que me trate como a una mierda? Eres la mejor. Lo harás bien. Adelante. Se había separado. Podía sufrir depresión. Didier Dalma se suicidó aquí, delante de todos. ¿Está claro el mensaje? Necesito los papeles de Dalma. ¿Para qué los quieres? Porque necesito descartar que fuese un crimen. Debemos deshacernos de todo lo que nos involucre en su suicidio. Nadie sabe que vino a verme. Yo sí. ¿Y por qué viene a contarme todo esto ahora? No caeré sola. Usted podría servir de inspiración para que otros dieran la cara. ¿Buscabas esto? ¡Molino! ¿Creías que esto sería la mar de fácil, que la conciencia no iba a ponerte a prueba cada día? ¿Qué significa? De momento es su palabra contra la de todos. ¿Qué pretendes con esa inspección de trabajo? Tratar de salvarme. No sabes lo que he hecho, ni quién soy. Un placer trabajar contigo. Orain animazioko pelikula bat bebai tokatzen da. Animatzeko bizka. Animatzeko. Ze horrelako gaiakin, ez, pixka bat bajada, ez, batez bere bizigaren, ez, gai honetan, gero eta berriak, telebistak ikusten duzu, dana txarra eta notizi guztiak, ez, ematen du. Bai, esaten du, zenolako gizartean bizi garen. Ez da normala, gero eta gauza txarragoak pasatzen dira, nik ez dakit zer gertatuko den. Bueno, baina horrelako... Baina, hemen gau, El malvado zorro feroz, animazioa, hau bai frantziakoa da, berriro, Frantzia hemen daukagu, baina oso
marrazki bizidun ezberdinak dira, oso... Nik ez dakit ezagutzen duzuk Luis de Funes aktorea, lehenako, nik, ikusita daukat askotan telebistan gero errepikatu dutelako, baina punto komikoa dauka Luis de Funes, Jerry Lewis, eta villano, el Gru hori, el villano, hori punto komikoa dauka, ze gertatzen dago honea seriari. Honea seriak nahi du animalia daudenak oso aulak eta ez dutena balio ere bai nahi du harrapatu, baina ez du lortzen harrapatzea animalirik, ez? Ez du beldurrik ematen, eta ez du ezer ez egiten, eta orduan beran nahi du harrapatzea, ez, animaliak. Eta zer egiten du, arrautza batzuk hartu, ez? Eta txitxiak esaten dugun bezala berak hasi, horrela azten direnean berak harrapatzeko. Eta orduan horregatik da, punto komiko dauka, ez? Gero marrazkiak ere bai eginda daude, bai, oso ezberdinak, ez? Modernoak dira. Eta orduan, klaro, bera, ez dena konturatzen azeria da, ez, kariño hartuko diola txitxiei, ez? Bai, gisajo bat da. Gisajo bat da, ez, azken finean. Eta, hasta txerri leloa, ero oio impulsiba, ero txakur alperra. Horre danak ere ezin du harrapatu, ez? Eza danak dira animali oso graziosoak, ez? Eta celebreak. Eta orduan, klaro, da fabula bat divertigarri bat. Oso ondo pasatzeko, umore askoko filme bata. Eta orduan nik uste dut ez bakarrik umeak, baizik eta nagusia, umeak, eta... Porque dauka marrazki pixka bat modernoa, ez da trazo bat, ez da marrazkiena Disneyko trazoa esaten dena bezana ohituta gaudenak, ez? Da pixka bat modernoagoa, ezberdina. Baina, bueno, divertigarria iristen zaite puntua, ez? Jerry Lewis, Luis de Funes, eta hori komiko puntua, ez? Esaten dena bezala. Ironia puntu hori. Eta ironia puntua daukana. Eta orduan, bueno, nik ez dakit, nahi baduzu... Ikusiko dugu. Ikusiko dugu? A ver. El público ya está aquí. ¡Deprisa! ¡Pero no estoy listo! Hola, querido público. Esta noche representaremos 3 obras. Señoras y señores, he aquí el malvado zorro feroz. Ah, no, es la tercera vez esta semana. Ya está bien. Ya, pero es que tengo hambre, ¿sabes? Me da igual. Pero lo he hecho todo como tú. O sea. Ya sabes, esa cosa que haces. Ah, esto. Sí, eso. ¡A comer! ¿Cómo que mamá? No soy una gallina. Que sois polluelos y debéis tenerme miedo. ¿Qué son esos aullidos, mamá? El señor lobo está un poco enfadado. Oh, venga, cállate. ¿No ves que intento salvarte la vida? Bueno, lo he intentado. Sus polluelos han intentado morder a varios de sus compañeros. ¡Han intentado comerse a mi Michelle! ¡Hola, señora! ¿Y si a partir de ahora nos hacemos unos adultos responsables? ¡Mira, papá! ¡Está volando! Sí, y sobre todo está cayendo. Juegos tontos y chiquilladas, adiós. Mamá va a partirle la cara a esa sabandija. ¿Ha estado bien? Excelente. El malvado zorro feroz. ¡Hola a todos! ¿Os ha gustado el espectáculo? Michelle, a ver, ¿puede alguien venir a por Michelle? Me encargo yo si quieres, no es ninguna molestia. Vale, muy bien. Bueno, es que, mira, ya se ha ido. Bueno, eta ja honek orain berriak daudenak, ez? Baina orain bebai daukagunak, eta ez dugu hitz egin, baina orain bebai karteleran daukagunak bebai daukagu oso ondo daudenak, aukera daukagunak, ze berri egon dira orain dela gutxi sartu dira. Eta nahi baduzu, hitz egin ahal dezakegu, Konta iguzu. A ber, Han Solo, una historia de Star Wars, adibidez. Honek, la Guerra de Galaxiasen fansemat daude, ez? Deselago kolak egiten dituzten, ez? La Guerra de las Galaxias ikusteko. Da mozorrotuta. Da mozorrotuta, eta hori dana. Orduan, nahi baduzu trailerra ikusiko dugu lehen? Vale, venga. Tú buscas algo. ¿Es venganza? ¿Dinero? ¿O es otra cosa? ¿Te veo bien? Puede que demasiado informal, pero bien.
Me han hablado de un trabajo. Un gángster de los gordos está reuniendo a un equipo. Sé conducir. Y sé pilotar. Llevo mucho tiempo esperando una oportunidad así. ¿Qué te parece? Bueno, ¿qué sabrás tú? ¿Dónde conseguimos una nave? Conozco a un tío. Es el mejor contrabandista que hay. He oído cosas sobre ti. Me preguntaba si son ciertas. Todo lo que hayas oído sobre mí es cierto. ¡L3! Suelta la cara de ese hombre. ¿Quiénes son estos? Si vienes con nosotros, esta será tu vida para siempre. Abróchate. Nos vamos, querida. ¡Aquí vienen! Déjame darte un consejo. Da por hecho que todo el mundo te va a traicionar y nunca te llevarás decepciones. Tengo un buen presentimiento. ¿Desde cuándo sabes pilotar? ¿Tienes 190 años? ¿Te conservas bien? ¡Dale! ¡Me encanta este trabajo! Hemen La Guerra de las Galaxias Disney antologia Star Wars dago egiten, eta hau Han Solona Ron Howard zuzendaria, Cocoon eta Splash eta pelikula oso beti ezagunak egin duen zuzendaria da, eta orduan hartu du hau, baina hemen ez daukagu, claro, Harrison Ford, ez daukagu, ze ikusi behar dugu Han Solo hasieran, ez, gazteagoa zenean, ez, aber zelan doan, eta orduan hemen aktorea ez ezaguna da, ez, egiten duena Han Solona, baina batez ere jendea gustatzen zaionari La Guerra de las Galaxias eta horrelako gauzak, hemen ikusiko du Halkon Milenario bere egaldia, lehenengoko bidar zelako egaldia egiten duen, ero Chihuahua zelan ezagutzen duen, ez? Woody Harrelson gaiztoarena egiten du, esaten dute kritikak Han egiten duela, ez? Pixka bat bera protagonista Han Solo. Etorkizunean Han Solo espazioko mertzenarioa izango da, ez? Orduan, ikusten dugu, zelan azten dan pixka bat bere, ez? Jatorria. Bere jatorria, Han Solo personaia bezala, ez? Orduan, nik uste dut jendeari gustatzen zaiona batez ere, ez? Horrelako, zuri gustatzen zaizu La Guerra de las Galaxias eta horrelako gauzak? Ez, ikusi dut baten bat, baina orain dela urte asko, ez... Claro, ez que jende asko da esaten duena, ederra arroioa, ez? Eta beste batzuk, en cambio, dira oso zaleak, ez? Horrelako espazioko... Zuri espazioko pelikulak eta gustatzen zaizkizu? Bai, bueno, gaiaren edo tonuaren arabera. Segun, ez? Baina ez dakit zergatik hau zuri asko, ez? Bueno, ikusi nituenak bere momentuan gustatu zitzaizkidan, baina ez nuen jarraitu. Ez. Orduan, hau nik uste dut dela gehiago, ja bertan barruan dauden antzako, ez? Hombre, nahi duenak deskubritu aldu, igual de repente ezagutzen du hau pertsonaia Han Solo, eta gero esaten du, bueno, orain banua ikustera, a ber, La Guerra de las Galaxias, eta Han Solo, Harrison Ford, eta honedanak, ez? A ber, ez espatala zerra, Jedi, eta, bueno, kriston historia dago horratzean, ez? Niri gustatzen zaizkit lehenako La Guerra de las Galaxias, baina erdian egin dituztenak, adibidez, horrek ja ez zaizkit gustatzen asko. Eta gero, orain hasi direnak egiten, hasi dira berriro pixka bat hori puntua lantzen lehenako txarrak eta onak, ez? El lado oscuro, eta pixka bat hor hasi dira lehenako gauzak harrapatzen hobeto. Baina, bueno, ikusiko dugu, a ber. Pertsonaia hobe ezagutzeko, bintzat. Hori da. Eta amendik pasatzen gara beste pelikula ezberdin batera, suediarra, daukagu Borg McEnroe, la pelikula. Horre dana esaten du, ez? Hori bakarrik esan da esaten duzu, zein izango da McEnroe gainera batez be mundu guztia dakit John McEnroe tenista, ez? Eta orduan, suediarra da eta Wimbledonen 1980an egin zen partidoak kriston
Etzaikideak ziren biak, bat suediarra eta beste bat estatu batuetakoa John McEnroe. John McEnroek zeukan fama oso txarra, raketak apurtzen zuela, jende guztiak ikusi du bere zatiak, ez? Zarataka, bueno, kriston, ez? Pertsonaia, esango dugu. Jende askorek ezagutzen du batez ere bere, genioagatik, ez? Esango dugu. Eta orduan hemen pelikulan ikusten da, batez ere, bakoitza zelakoa dan, eta ez direla hain ezberdinak, ez bata, ez bestea. Jende guztiak daki zeinik irabazi zuen, baina madazpadan, pelikulan hemen ikusten da zelan ez direla horrelako ezberdinak. Suediarrak Borgek egiten duena da gehiago dana barrura eta raketan, ez? Indar guztia eta agresibitate guztia hor erabiltzen du, ez? Eta besteak kanpora ateratzen du, ez? Besteak kanpora ateratzen dut, ez daki hori eramaten. Baina, biak jokatzen dute bakoitza beranera, baina oso onak izan ziren tenisean, ez? Eta orduan, pelikula oso ondo eraman da dago, nik pentsatzen dut Rocky eta honek estiloan, amaieran darak egoten direla emozionauta, zeinek irabaziko du, zeinek, nik uste dut hori lortu duela zuzendariak tenis partiduarekin, oso zaila da lortzeari, zai normalen golpearekin eta beti da arriskutsuagoago eta hile egingo da, ero ez da hilko, baina ala eta guztiz lortzen du hori tentzioa, mantentzea bien artean, eta nik uste dut pelikula bezala James Metzekonek suediarra dela mantentzen duela, batez ere ikusten bakoitza zelakoa den, gero Borgek antzietatea eta zelako gauzak pasatu zuen, McEnroe bai familiarekin nahi zuela beti bera hobeagoa izan, eta zenbat eskatzen, ez? Psikologia handikoa. Hori, batez ere, ez da drama eta kirola bakarrik, baizik eta punto psikologikoa asko dauka bai honek pelikulak. Orduan oso ondo eramanda dago hau Borg McEnroe. Nahi baduzu ikusiko dugu, Ea. Son los rivales perfectos, el jugador de fondo y el jugador de la red. El sueco que con tan solo 24 años podría hacer historia ganando su quinto Wimbledon. ¿Será capaz McEnroe de destronar a Borg? Lo único que se interpone entre Borg y ese récord eres tú. Sois lo más diferente que pueden llegar a ser dos personas y... ¿Está por aquí? ¿Va a aparecer de repente? McEnroe tiene más talento. Pero enfrentarse a Borg es como recibir el golpe de un mazo. ¿Por qué se siente al saber que harás historia si ganas tu quinto Wimbledon? Soy como cualquier otro. No soy ninguna máquina. ¡Ha botado en la línea! ¡Hasta la tiza ha saltado! Voy a darle una advertencia por comportamiento antideportivo. ¿Tiene algo que decir sobre su comportamiento? Hablemos de tenis. ¿Quién tiene alguna pregunta sobre mi tenis? ¿Espera que alguien le anime en la final contra Borg? Miren, entiendo que tengan a su héroe, Borg, su caballero, y que necesiten un villano. ¡Cállese! No entienden lo que se necesita para jugar al tenis. La gente habla más. ¿Saben que salgo ahí fuera y lo doy todo por este deporte? Todo. Me dejo la maldita piel en la pista y ustedes no lo entienden porque ninguno lo hace. ¿Sabes lo que estará haciendo Bjorn ahora? Estará en la cama, su habitación congelada. Quiere que su frecuencia esté por debajo de las 50 pulsaciones. Todos los años entrena en la misma pista, le alquila el mismo coche, duerme en la misma habitación. No será recordado como uno de los grandes, ¿sabes por qué? Porque no le caes bien a nadie. Lo único que dirá la gente será... ¿No puede hablar en serio? ¿Cómo se llamaba aquel salado que siempre le gritaba al árbitro? La final que todos estábamos esperando. El mundo del tenis nunca había presenciado nada igual. Bueno, eta orduan amaitzeko pelikula daukagu Hana. Eta Hana adibidez, italiar batek zuzendu du Andrea Pallaoro, baina hemen garrantzitsuena da aktorea. Dala Charlotte Rampling, egon zela hautatua Oscarretan, eta bebai irabazi zuen kolpi Veneziko aktriza onenari eman zioten Charlotte Ramplingeri, ez? Eta orduan, hau da Italia, Belgika eta Frantziako koprodukzio bat, ez? Eta esaten dute berak
aktorea dela, aktriza da, pasada bat hemen oso ondo egiten du, eta dana zergatik bere gizona kartzelan dago, eta kartzelan dagoenetik zelan gizarte guztia alde batera uzten duen bera, ez? Ez diote jaramonik egiten, ez diote, hasta bere semeak ere bai, ez du nahi jakin ezebez bere amagatik, eta dana bere gizona, bere, ez? Kartzelan dagoelako, ez? Orduan, da drama psikologikoa, isiltasun askokoa, oso motela da, filma argazki oso ona dauka, iluna, hotza, ez? Eta batez ere da mina zelan, ez sentitzen dan, eta dana sufritzen duzu berarekin, eta bakarrik jamon egiten diote garbitzen duen lekuan, ez? Garbitzen duen lekuan, eta antzerkia gustatzen zaio, da antzerkia egitera joaten denean, hor bakarrik jaramon egiten diote. Beste leku guztietan, ez? Bere gizona kartzelan dagoenetik, egiten diote, ez? Pixka bat, utzune bat, eta jaramonik ere ez, eta orduan, da hori puntua, psikologiko puntua, eta antzietatea, agobioa, sufrimendua, drama bat totala, baina honek aktoreak, nik uste dut hau pelikula, aktorea Charlotte Rampling gabe, izango zela ezberdila, berak hain ondo eramaten duen hau pertsonaia, ez? Badaude pelikula batzuk direnak, pertsonai bat dela, eta listo, pelikulaia da, bera, ez? Zeden duena, ez? Gertatzen da, eta hori gertatzen denean, ematen du pelikula bakarrik bera dela, ez? Orduan ja bakarrik bera ikustera jendea joango da, ez? Hau pelikula nahi badu ikusi. Bai, azkenean bizitzen duzula berarekin. Hori da, ematen du bera horrelakoa dela. Azkenean, ahaztu egiten zaizu aktorea Charlotte Rampling bada, ez bada, zu ikusten duzu Jana, ez? Eta orduan, zaten duzu, ostras, zelako pena. Askotan ez gara konturatzen, ez? Baina jendea kartzelan eta daukana, jendea familikoak eta beti barruan sartzen ditugu, ez? Askotan, ez dakit, ez? Biola bortxatu du eta bere ez dakit zer da, honek semea hil egin du ez dakit zer, eta danak bardinak dira eta listo, ez? Askotan, ez? Egiten dugu. Bai. Helen, quería preguntarte si podría salir un poco antes hoy. No me encuentro bien. Nunca se lo perdonaré. Y tú tampoco deberías. No, se acabó. Necesito estar sola para verme con claridad, para ver todo lo que me rodea. No sé si recibes mis mensajes. Ha pasado mucho tiempo. Todavía soy tu padre. Aquí no eres bienvenida. Por favor, vete y déjanos en paz. ¿Cómo puede un hijo hacerle eso a su propio padre? Eta orduan, pixka bat gaia oso zaila da, Ez da gai erresa, oso zaila da banatzea gauza bat, ez? Andra bat pentsatzen duzu semea hil baduela zein esaten duzu, ez da izango horrelako, ez? Jendeak horrelako gauza pentsatzen dugu, normalean, ez? Bai, eta oso ongi dago horrelako istorioak kontatzea, azkenean ikusteko ze askotan horrela ez dela, eta... Claro, ez dauka zer ikusirik, bera, emaztea da, ez dakigu pelikula ikusi behar horretarako, baina berak sufritzen duena pelikulan, ez, horri buruz da. Eta bikoitza sufrituko du, ez, alde batetik zen idea daukalako, eta... Eta imagina, bere semeak ere bai, ez du nahi jakin, ez, bere amagatik, bere aitagatik, en realidad, ez, berez. Orduan, honek hirurak, karteleran daukagu bai, aste guztian, orduan, ez bakarrik berriak,
honek bai jarraitzen dute, aukera jendeak nahi badu, hanbeste gauza. Zein pentsatzen duzu, zuri zein iristen zaizu? Ba, adibidez, el malvado lobo feroz. Bai, ez da? Hori, pixka bat barre egin behar delako, ez da? Batez ere. Bai. Eta esan duzuna marrazkiak ezberdinak direla. Bai, moderno, pixka da, punto moderno daukatena. Ez zaten, konturatzen bat zara bezala, drama asko, thrillerra, gai oso, bai, sakonak daude, ez? Bai, eta erakargarriak, Erakargarria, bai, baina askotan bai nahi duzu pixka bat ondo pasatu, ez da? Zuri adibidez, zein... Jo, niri Borg McEnroe-eri adibidez interesgarria iristen zait, ezberdina delako tenisako, eta batez ere zelan eraman duen, ondo eraman da dagoelako, ez da bakarrik tenisa, baizik eta bakoitzan bizitza ikustea, eta batez ere iristen zait interesgarria Borgen, batez be, zelan irakutsi zioten Borgeri, ez? Zer nik uste dut irakutsi alduela dan hori, zelan irakutsi zioten bere agresibitatea eta bere kanalizatzen, ez ondo eramateko. Orduan, hori iristen zait oso interesgarria, ez? Hori puntua. Bai, eta benetazko pertsona bat... Eta benetazko pertsona bat, eta irabazi zuen, hau, ben pelikulan, bai, ikusiko da zelan irabazen duen tenisa, segundo guztiak, daki 1980an, 5. bidar Wimbledoneko saria irabazi zuela, berak. Baina, gero, datorren urrengo urtean, ja, McEnroe irabazi zuen. Baina, ben pelikulan, 5. berak irabazen du. Baina, zergatik, bera dalako, hotza. Baina ez da berez hotza, ikasi egiten du tenisean jolasten, ez? Horrela. Orduan, horre gauzak, irakusten dutenak eta beti egoten da ondo, ez? Pizka bat, ez? Dan hori etordiko zaigu ondo. Ba, bai. Bentsat, aukera daukagu, bai, zinera joateko. Naiz eta berreslako egualdiak daukagun. Ba, hor daukagu zinema beti, prest gu hartzeko. Hori da. Oso ondo. Ba, mil esker Arantza etortzeagatik gaur ere. Zuei. Eta, hemendik ikusiko zaitugu ere, baina jarraituko dugu beste batetan ere. Hori da, klaro da. Hitz egiten, zinemari buruz. Oso ondo. Gero arte. Gero arte ba.